Zer da zuk aurkitu nahi duzuna, etengabe bilatzen duzuna. Bila eta bila jardun, ametsa duzu lagun, ez inoiz ere aurkitu ordea. Jakizu zure ametsa ote naizen, zatoz nirekin dantza gaitezen. Ametsa buruan, zabiltza munduan, zatoz nirekin eta gozatu gaitezen. Gure ahizpak kaiaren proiektuan parte hartzea onartuko du. Tonami berriz mendeku hartzeko planarekin aurrera doa. Tonami eta gure ahizparen arteko adiskidetasuna sendotuz doa. Zer egingo du Arimak hurrengo kapitulua 14 egun 4. atala. Ez zuen galdu!